Eta baita ere, ba, bueno, ba, kontestualizatu du, ba, enpleguarekin gertatzen ari dana, ez dala soilik COVID-aren arazo bat, baizik eta azken urtetan eraiki izan den lan harreman ereduaren ba, ondorio bat, eta enpleguarekin gertatzen ari dena, ba, bueno, ba, arazo estruktural bat dela eta irtenbide politikoak eskatzen ditula, ez? Eta planteatzen ditugun alternatiba horietan ere, ba, pixkate apuntatu ditu alternatiba horiek Xabik, bueno, hainbat gai daude jorratzeko, erronka sakona da, enplegua benetan duinduko bada, baina gaur hemen batez ere momentuko erantzunik ba urgente edo ba egoerarik larrienei erantzuteko ba behar horretan jarri nahi dugu arreta, ez? Bai eremu pribatuan eta baita ere eremu publikoari dagokionez. Eremu pribatuari dagokionez, azken urte honetan enplegu asko suntxitu da. Egia da, enplegu suntxinketa eta horretan egon dela nolabaiteko, ba bueno, ba geldialdi bat eta nolabaiteko berreskurapen txikitxo bat hasia dela, baina oso ondo adierazidan bezala datuetan, ba gaur egun oraindik ere milaka lanpostu arriskuan daude, ez? Eta gu ikusten ari garena da eta lantokiz lantoki bizitzaren ari garena da, ba, behar beharrezkoa dela patronalaren asmoak geratzea, behar beharrezkoa dela patronalaren asmo horiek geratzea, ze patronala berriro ere krisi honetan ikusten dugu krisiaz baliatu nahian bereien irabazi margena edo irabazi tartea hobetzeko. Eta horregatik, ba, bueno, gehiegitan ikusten duguna da patronalak oso erraz jotzen dula kaleratzeetara, oso erraz suntxitzen dula enplegua, eta ikusten ari garena da patronalaren aldetik berriro ere prekarizazioaren bidetik jarraitu nahi dutela, ez? Bai soldatak erasotuz eta baita ere lan baldintzak prekarizatuz. Patronalaren eraso hauen aurrean, gobernuen erantzuna, instituzioen erantzuna, izaten ari da langileak albo batera uztea, hau ere Xabik aipatu duen bezala. Patronalaren eraso hauen aurrean, gobernuak eta instituzioak ez daude langileen aldamenean. Eta salbuespenezko egoera honetan eta patronalaren eta instituzioen arteko jarrera hori ikusita osatze duten nolabait esateko binomio hori eta langileak albo batera utzi dituztela ikusita, behar beharrezkoa ikusten da duguna da langileen arteko antolakuntza hori indartzea, langileok antolatzea eta indartzea, aliantza berriak sortzea eta mobilizatzen jarraitzea, ez? Azken batean gure indarretaz baliatu behar degulako eta gure indarretaz baliatuz harresi sindikal eta sozial bat sortzea beharrezkoa ikusten degulako. Eta harresi hori sortzeko beste sindikatuei protokolo bat adosteko deia egiten diegu. Beste sindikatuei protokolo bat adosteko deia hiru mailatan planteatuko genuke. Lehenik eta behin enpresaz enpresa, bigarrena sektore mailan ematen ari dan enplegu suntxiketa horri erantzuteko eta hirugarrena egoerak eskatzen duen mobilizazio soziala bultzatzeko. Lan zentruetan beharrezkoa ikusten iruditzen zaigu indarrak batzea. Indarrak batzea ze kasutan? Bueno, behin-behinekoen enplegu suntxiketaren aurrean eta baita ere ERTE edo ERE kasuetan. Beharrezkoa da izan da lantokietan mobilizazio planteamentu bat egitea, beti ere lantoki bakoitzaren errealitatea oso kontutan hartuta. Beti ere, erreparatuz, enpresa horrek, behin-behinekoak kaleratu nahi dituen enpresa horrek, ERTE bat, ERE bat, aplikatu nahi duen enpresa horrek, begiratu beharko dugu, azken urteetan irabaziak izan dituen bai edo ez, diru publikorik jaso duen bai edo ez, zenolako dibidendo banaketa egon dan, ze lan harreman eredu ezarri izan duen, edo benetan arazo baten aurrean gauden, edo COVID-ak sortutako arazo koiuntural batetaz baliatu nahi duen, enpresan kaleratzeak eta restrukturazioak emateko, eta enpresan lan baldintzen kaskartze bat emateko. Guzti hori kontutan izan da, mobilizazio diseinuak egin behar dira, eta gukor eraiki nahi ditugu adostasunak beste sindikatuekin.
eta beste sindikatuekin eraikin nahi ditugun adostasun horietan kontutan hartzeko pixkat gure posizioa zein izango litzateken edo zer planteatuko genukeen. Erte kasuetan, erte bat aplikatu nahi duen enpresan guk oso jarrera argia izango dugu. Enpresa horri eskatzen dioguna da konpromiso argi bat izan behar duela enpleguarekin, konpromiso argi bat izan behar duela enplegua mantentzeko. Erte kasuetan ere, behinbeineko langile horiek bazterrean ez uztea eskatuko dugu, behinbeineko langile horiek ere sartu behar dute erte prozesuetan, eta era berean ere langabezi prestazioak osatzea eskatuko dugu. Azken batean, langileek hor kalte bat pairatze dute. Eren kasuan aldiz, iruditzen zaigu sindikatuen artean posizio argi bat hartu behar degula, uko egin beharko geniokela, azken urteetan, batez ere, azken bi urteetan erreta jarriz, azken urteetan irabaziak izan dituzten enpresa horietan ereak negoziatzeari uko egin beharko geniokela. Ikusten ari garelako enpresa horiek momentuaz baliatzen ari direla, lehen esan bezala, etekina ateratzeko. Eta aldiz, beste enpresa batzuk egon litezke, benetako zailtasunak dituztenak, zailtasun horiek izan ditzaketen enpresetan, plan bat egitea beharrezkoa izango da, baina beti sindikatuekin eta alde sozialarekin adostuta, plan horretan neurri desberdinak baloratu daitezke, baina inoiz ere neurri traumatikoak eta inoiz ere ez borondatezkoak diren neurriak. Sektorei dagokionez ere, badaude sektoreak bereziki kaltetuak izaten ari direnak krisi honetan, ostalaritza, hegazkingintza, kultura, kolektibidadeak, hainbat sektore, eta kaso horietan ere, sektoreko dinamikak martxan jartzea beharrezkoa iruditzen zaigu, ez? Eta kaltetuak diren sektorio horietan, batzuetan beharrezkoa izango da, administrazioen aldetik, bultzada, diru publikoarekin bultzada bat ematea, baina diru publikoarekin lagundu behar baldin bada sektore bat, beti ere enpleguarekin konpromiso argi bat hartu beharko litzateke eta enplegu horrek duina izan beharko luke. Eta era berean ere, iruditzen zaigu beharrezkoa dela enpleguaren aldeko mobilizazio sozialak bultzatzea, ez? Azken batean, enplegu suntxiketa edo prekarietatea ez delako momentu horretan egoera hori pairatzen ari den pertsonaren arazo soil bat, baizik eta langilego osoaren, jendarte osoaren arazo bat delako. Horregatik, iruditzen zaigu beharrezkoa dela enpleguaren aldeko mobilizazio zabalak, mobilizazio sozialak antolatzea. Sektore publikoan ematen ari den egoerari dagokionez, azken urteetan eraiki izan den eredua jasanezina bilakatu da, behinbeinekotasun tasa itzela dago. Azken batean, urte asko izan direlako administrazioak utzikeriz jokatu duena eta administrazioak borondate gutxi adierazi duena erantzun egoki bat emateko behinbeineko egoeran, interinitate egoeran dauden langile horiei, ez? Horrek arazo larri bat sortu du eta arazo larri horren zama gehien bat langile interinoak pairatzen ari dira. Eta ikusten duguna da, egoera horri erantzuteko behar-beharrezkoa dela mobilizatzea. Mobilizatzea enplegu publikoaren egonkortasuna behartzeko eta enplegu publikoaren egonkortasun hori bermatzeko. Baina mobilizazio horretan eta mobilizazioa hitz egiten dugunean grebak barne, grebak ere beharrezkoak izango dira, mobilizazio horretan iruditzen zaigu administrazio bakoitzaren lekua lekuko egoera aztertu behar dela. Ez baita berdina, kasuan kasu ematen den errealitatea, eta enplegua egonkortzeko iriki behar diren prozesu horretan, interinoen egoera ere kontutan hartu beharko da. Pixkate erronka hauek zehaztuta, egia da lan zentru, lantokiz lantoki, baditugula harremanak sindikatu desberdinen artean, dakizuen bezala, hainbat dinamika sektorial sindikatu desberdinen artean bultzatzen ari garela, baina guk lab moduan asmoa daukagu datozen asteetan, erronda konfederal bat egiteko sindikatu guztiekin, gogoeta hauek konpartitzeko,
gure proposamenak beraiei ailarazteko eta alden neurrian, bueno, hemen planteatutako parametroetan, adostasunak eraikitzeko enpleguaren defentsan.